Behin autobus batean ni joan, eta txartel bat ikusi nuen jartzen zena euskara doanik ikasi eta amaren arbasoak euskaldunak izateagatik eta niri hezkuntzak gustatzeagatik hurbildu nintzen eta euskara ikasten hasi nintzen. Ordutegiaren ikuspuntutik nahiko antzekoa da barnetegi izan dugun ordutegiarekin. Eta, bueno, hizkuntza ikuspuntutik oso aberasgarria izan da. Zeren Uruguain, Txilen, Argentinan badago euskara ikasteko aukera, bai programan, baita euskaletxeetan ere, baina erabat ezberdina da fondo edo hizkuntzaren oinarriak, Euskal Herriko jendea ezagutzea erabat ezberdina da.